zelango zen zure egun normal bat? Orduan, argerozten ibiltzen zinenean, egun normal bat. Goizean jagiten zinenetik, oberatzen zinenean. Nik deskantzu asko. Nik zenok fanatiko horre jota. Nik zenok tipu bat, hil bat ematen izaten uste. Hau da. Da neus nizten mot, talibanen modun. Imolate. Pues imolo. Bai, holan txik. Deskantzue. Da, joder, nintzako zuen, goxin sortzi da eki. Sortzi da eki, amabetxek izan bazkaldu. Irure gartez zizestie. Joder, akordatzen txakorra, txakorra ginen duan. Txakorra esan eskazte zuen, horre, ate bentanie, niko egin agolan txik, ate bentanie ezetan dana, balkora utez dana, joten agolan nankiakin, da, txakorra baja egin zerren, da, toki zartzen zuen. Xilu, da, osta, nik irure gartan entetatak, iruntizen zazbitan entrenamentu. Zazbitako entrenamentu, nik hau indera, humina joanik, deskantzaute, total. Aixi mentalizotu nengoanik, humina joala, totalmente deskantzaute. Eta biharra ekin joan, da bihar fiziko aldala, entrenamentu egunetan da, pixkat laburtxo egitera. Itxia, nekatzeak edo entrenamentu nahitiko. Baserri lan behin behar. Baserri, hombre, joder, bihar, klaro. Da gero baserriko lanak, ekijoko eguzatona, adidezun txikia eskola eze, esate dutzeka, enperpadar fiziko esate jok, klaro. Honek egin jok, ofizinan buleo baten jo biharra. Eta areke, ez da mobitzen, egun guztien pultzaz nio da hoz, raso. Gugez, bera, gora, segan, eta tola kargau, ustu, etxorre etxera, besti, egun guztien pultzaz nio guztien bat 140 baten, 130, 140, 120 da, fijo. Pum, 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 pum. Da hori, ipase baten diokan, gu lehen ikien duan, jode, hori txarra da ez dugu, da hori da, klau, da langa ez dugu. Lehenako txarra zuen da, lehenko markak izin da inoen. Zaka hor pahak, zoze pasatzen da bat. Seguri izan lehen, hartu 20 minutu, edo ordu berdi, y a muerte. A muerte, Ni oizko kurutza jatzen intzuan, muerto, jote, hilde. Jote, ez zina hundute. Da hori zatekoek, 140 pulsaciones, bi ordu. Zaldu bat atorze juga, baina ikusteak joanik, baina egin entrenamentu gurien da besti, eta gurien semio esate dutzek, hartu makila bat, hartu txakurre, venga, bi ordu. Da nik gutxi bezi joan konzebidu hori, eta gurun zartzen. Nien tupu babana jabi. Da antxizu jotak undanak ostia limpiazten denien. Nien gorputzet tupu egiten oitute bada, nola da biok, tutu zan, bihok. Ezin joat hori ulertu, baina hola nida.